Ostia, txapa erraz hartu nizuen atzoko bideoen. Bueno, ikusi dezazuen, sare sozialan mundu hau ez dela beti arroxa kolorekua, batzu pintatzen den bezala, bere ilunek badauzkela, eta dana ez dela zoriona eta festia. Behin hori izan da, Izotea etorri naiz, 40.000-eko ibilbidea seioiez, eta atzoko bideoen esan bezala aurre egiteko gaukin, ez da? Kilometrajia sartzen egin korputzei, baina korrik egin gabe, ze ez den nahi oinarte egindako dana, alperrik basura botatzeik, eta guzti hau esan da, 72 egun falta dira, domusa 40.000-keako, behin puntu onta aliautakoen, karreran, hor ezkerreta hartzea, tiretxu hortan bera, baina azkena pasau nintzen nien, bihar bola eroita zoen, eta gaur ez zenaiz arriskotu eta aurra segi. Idea 12 kilometro ditut, lasai, eneri dauz zuzute datuek, ontxo bertan izo da helburua, kilometroek gehitu eta minik hartu da desegitzea. Beraz, bola seguko dugu, eurre.